Carrefourren feriaren balorazioa oso positiboa izan da. 3 egunetan bisita asko eukidi izan ditugu, azkenengo edizioetan baino jende gehiago hurbildu da gure estanera, eta nahiko nuke bebai adierazi ez da bakarrik jende gehiago eukidugula, bisitari gehiago eukidugula, baizik eta bisitari horren perfil profesionala. Azkenean bisitaren kalitatea askoz ere onagoa izan da. Nahiko nuke ere azpimarratzia azkenean elkarrekin erakusten dugun estan honetan potentziala bebai irabazten dela, ez? Azkenean potentziala askoz ere handiagoa da. Eta ez bakarrik enpresak elkarrekin lan egiten dutelako, baizik eta sektoreko erakusketa badalako, ez? Azkenean ez dugu bakarrik erakusten enpresan produktuak, baizik eta sektorean eta daukagun baso azalera eta egurra eta baso pixkat potentzial handi hori, ez?